erreferente historikoak izan diren bi pertsonak eta diren bi pertsonak. Bai, hain da garrantzitsua Iñaki Baserrosek eta Loren Arkozak egindakoa, uste dut ordan ezinekoa dela eta uste dugu bai, omenaldi hau oso beharrezkoa zela. Herri mailan aritu da batez be, pertsona apala, zintzoa, pertsona diskretua, zuhurra, kritikoa modu eraikitzaile batean eta tinko bere idei eta asmoekin beti bezala. Loren Arkotza beste maila batean jokatu dau. Berabe egipide luzea eduki dau. Tokiko erakundeen lanaren defendatzailea, hainbat urtetan, hiru legegintzaldi dut egon zinela kate moduen, eta horrez gain udalgintzako presidentea. Loren Arkotza dakizu moduen momentu latzak, momentu izan zituen. 2003 eta 2004 urte bitartean gartzelan egon zen, urtebeteko gartzela sufritu zauen. Batez be, herriaren nazio eraikuntzaren alde lan egiteagatik eta gure herriaren alde buru belarri lan egiteagatik. Zuek erakutsi duzue, guzti horren gainetik beste modu batera be gauzak egin daiteke zala. Eta erakutsi duzue bai zintzo jokatzen. Herrigintzan zubere duza zainakek. Eta alderrezian behezu egoko pertsonak egongo bazeri enpeio eta azteratzu gauzak opetu egon Eta Loren izan edotzate bai, behiak batutako mankomunidad martxan ipintziaz da batera, garantzitzu da dutela eta gogoko daukatela, ze aleginen zenduan udalbiltza aurrera botate, eta zeuzen gero burutaniko bat. Orduan, nipetzen dut, bai Iñakik eta bai Lorenek mehezuia bela guztion aldekin gauko omenaldi hau. Kate begi asko pasarioz, kate begi asko pasadoz, eta kate begi asko aurrera ikusten da egin biharko dauzela. Herri honek benetazko, osotasunezko askatasune lortuak. Sufrimentu asko. Sufrimentu asko bai, gozatu behazko dio. Zertan gozatu edo? Gozatu edo, geu sinisten dugu eta geu maitzetzen du bide horretan, gure aleginek hor sartu dauzela, hor inbertu dauzela. Daukagu zerin nagusizetako bat hoxe da. Gaurko gazte dixen, geuk daukagunen, daukagun herri honentzat sinistmenak eta maitasunek dario dinotxo eskarrak, eskarrik asko, gu ondo inbitatzi etxik eta gure balora. Aritzi horrexe dugu da, eta aritzi horrexe da garen esan nahi guztiaz, behigin da garen ez da gizantefoniko askadan edo zara. Horren pixuaz, eskerrik asko.